Eskolan, seguru. Julian eskolan bizi izango da, bai, baina badakizu zenbat urte. Julian, ea asmatzen duten, zenbat uste duzu, a ber? 31, zenbat, ezan? Asko. Halako oroigarri bat edo Julianentzat. Guztiagatik, eskerrik asko, Julian, herri eskolako ikasle eta irakasleak. Julian txapeldun. Eta sorpresatxo bat daukagu, ikasle prestatu dituzte halako bertso batzuk edo, guztiok, bertso txoiek. Guresan iristerako aleta adesiera eta gure eskola herri eskola atezan Julianetik guresan. Bueno, txaloa. Oso ondo hartu gaitzuzu eranen, eta bai irakasle, ikasle, guraso eta deneko oso ondo etorri.